Kaixo guztioi, Bergarako Lanbroa Kultur Elkarteko Ander Ergasti eta Andoni Larrañaga gara, eta etorri gara pizkat gure lehen podcast hau grabatzera, gure elkartearen goraberak ero jarduerak kontatzera eta dator martxoan, 2005ko martxo honetan antolatu ditugun hitzaldi sorta bat aurkeztera. Orduan, orain arte zer egin dugu? Orain arte, 23an jaio ginen, esate baterako, 23 bukaeran, lehendik ezagutzen ginen, lagun talde txoba geunden, ez dakit, dozena bat lagun edo esatearen, eta zeukagun gogua kultur elkarte bat sortzeko, eta baina ikusten genuen, erretzeko arriskua zeukagula, eta horretin egin gutxienez 21 lagun izatia, pausua emoteko eta gauzak egiten hasteko. Bestela, igual pausu motza izango zen. Ikusitza Ander esperientzia zeukala Elgoibarko hitzaldi batzutan, eta bera kontatuko ditu ze esperientzia zen hori, Ander? Bai, kultur elkarte bat sortzerakoan, zein izango da kultur elkarte horren egitasmoa ez da erreza. Eta Andonikin eztabaidan ikusi gendun Bergaran ezala jorratzen beste herri batzutan ikusten gendun ikuspegi bat. Ezala ziklo historikoak, Euskal Herriko ziklo historikoak antolatzea. Hau da, Euskal Herriko epe ero periodo bat hartzea eta bertan gertatu zanei buruz ekarlia referentziako itzal izlariak eta beraiekin batera herrian refleksio bat egitea. Hortarako ikusi gendun formula hori ja beste herri batzutan deba baiaran erabiltzen zala, Elgoibarren adibidez, Itziarren, eta animatu ginen horrekin aurrera jutea. Baina berritasun bat sartu gendun, ez da, Andori? Afarixak. Bai, afarixak. 2023ko udan, Itziarren antolatu zian, piskat Elgoibarko talde txonen laguntzarekin, hitzaldi afarixak, bertako jatetxe ostatu batean, han errepide onduen dagoen, ez dut gogoratzen izena. Berdin da. Kontua da, hango berritasuna zala, hitzaldisa bertan egiten zen, eta hitzaldi ostian, izlariarekin batera eta gelditzen zutenekin batera, afari bat egiten zala bertan. Eta oso giro politxe egoten zen, zatik danok, han gelditzen ginen danok zeukagun, hitz egiten jarraitzeko gogua, entzuten aurretik eta gero hitz egiten jarraitzeko gogua, eta hainbat afaritara geldituta gero, pentsatu gendun, Bergarara eraman bihu. Bergaran saiatu behar olako bat egiten. Eta nola antolatu Bergaran? Esan genuen, Bergaran dakagun abantai bat da, elkarte gastronomikoak herrian bertan daudela. Eta hitz egiten elkarte gastronomikoko arduradun desberdinakin, presta gertu ziren afari horrek aurrera eramateko. Eta egia esan guretzat hori bat da Bergaran antolatzia alde batetik hitzaldiak Bergarako udaletxean laguntzarekin, baina era batean elkarte gastronomikoko laguntzakin baita ere. Zikloan, adibidez aurreneko zikloan, 3 hitzaldi antolatu gendun, baina hitzaldi bakoitzaren afaria elkarte gastronomiko desberdin baten izan zen. Bat pertsa elkartean izan zen, bestea sagarpe elkartean, eta bestea umoreona elkartean. Ikusita elkarteaen laguntza oso positibotzat jo dugu, eta aurten antolatu biadogun zikloan bebai, formula berdina erabiliko. Gainera, igual gure elkartearen nahia bai izan da beste batzukin elkarlanian lan egitea. Orduan, zigara poliki-poliki soziedadiekin, kultur gastronomiko soziedadiekin, baina ez gara gelditzuko eta saiatuko gara jende gehiagokin eta badaukagu hor aurtengo lan batzuk buruan, beste batzukin elkarlanian egiteko, saiatuko gara bide hori ere jarraitzen. Eta zein ginen joan zen urtean?
Joan zan urtean esaten gendun, ze ziklo historiko izan liteke erakargarria Bergara baten. Aurretik beste pare bat egin genituen maiatzean. Bai. Eta esan gendun, hori alde batetik ziklo bat, baina herrian hasteko zerekin ze hitzaldikin hasi ginteke. Eta horretarako herrian herri ingurunean bertan zegoen eztabaida bat, nahi gendun hitzaldi horretara ekartzea, ez? Elosuko gaztelu Nafarra deitu zen hitzaldi baten. Eta bertan... Orduan ere, egia lamitoa ipini genion izenburua, eta, bueno, hortik doia, hortengua ere. Bai, bertan azkenean herrian ustea zen gaztelu bat, ia benetan gaztelua zen, eztabaidatu zen, eta gero bebai, ia Nafar erreinuko gaztelua zen, ero ez. Eta, bueno, beti gure enfokea hitzaldi guztietan saiatzen gera alik eta historiografikoena izaten. Hau da, gure ikuspegia da saiatzen gera ideologiak alik eta alde batera uzten eta mailan ipintzen alik eta datu eta rigore handixena. Segatikan, gero bakoitzak bertatik atara deixan, berak usten daban iritziak eta konklusioak. Bai, hori hitzaldi askotan entzun dugu, eta guk ere aipatzen dugu gure hitzaldietan, historiak ez duela iragana epaitzen. Historia zientzia bada, eta zientzia horrek ikasten du zer gertatu zen iraganean, zergatik, ze baldintzatan, ze ondorio izan zituen, nortzuk egin zuten zer, eta hori zientzia bada, ez da kontakizun bat, ez da ipuin bat, ez da relato bat. Historia nolabait zorroztasun minimo bat izan behar du, kontatzen denak, beste dozeinek ere iturri berberak irakurtzen baditu ero desberdinak, ondorio beretara heldu behar dara, zatik horregatik da historia zientzia. Bai, gure asmoa da rigore eta historiografia gehien erabiltzea, horregatikan saiatzen gera punta-puntako islariak ekartzen, baina gero beste enfoke bat bai saiatzen gera iraganean gertatu zena ez epaitzea gaurko baloreekin. Bebai hori usten dugu erru bat dela. Lehenengo hitzaldi hori eman da, maiatzean bigarrena izan zen, egin berri ziren, ospatu berri ziren Katalunian hauteskundeak, emaitzen zen oso korapilatzua, Tetris bat gelditu zen esate baterako, oso nekeza zan handik presidente bat irtetzea, eta orduan zoban jakitzerik, ze kombinazioen bitxartez irtengo zen. Eta aurkitu genduen gertuan, arrasaten, jatorriz katalana zen Josu Tornai, oso jantzita bertako egoera politiko eta kulturalaz, eta berak eman zuen hitzaldia, izenburu izan zen hauteskundeak Katalunian, eta orain zer, erolako izenburu bat ipini genion, eta etorri zen, eman zuen hitzaldisa, ikusi zituen, aztertu zituen, gobernua osatzeko zeuden variante guztiak, eta zuzemanago usten dut asmatu zuela. Eta berak egindako aurreikusi hori, orduan inok ezek izena, zatik uda hostian, 4 hilabete berandu, 5 hilabete berandu gauzatu zen, asmatu zeban. Eta uda hostian, aukeratu ginoen ja, benetan ziklo oso bat, gai konkretu bati buruz, da hemen daukagun poster hau, lehen karlistaldia, Bergaran amaiera eman zitzaion lehen karlistaldia, eta honi buruz, 3 hitzaldiko sorta bat antolatu ginoen. Bertan, ziklo honetan, esan genuen gerrate zibil krudel bat izan zen, eta olakotxe gerrate bat heltzeko zer gertatu zen leno, eta horretarako Joseba Agirre Azkuenaga katedraduna ekarri gendun, eta berak
argitu zuen zer gertatu zen Euskal Herrian 30 urte leno, frantses inbasioekin, baita be bai beste guazen ezetera gertaera historiko batzuk nun nolabait bultzatu zeben azkenean holakotxe konflikto eta gerrate krudel batera heltzeko. Bigarrena Juantxo Madariagak eman zuen, Juantxo Madariaga Orbea, hainbat lekutan bizi izan dakua, Oñatin ere bai tartian, Bergarako UNEDeko zuzendari izendakua, Bergara ezagutzen zabana, eta ikerketa batzuk bukatu berriz euskan, justo garai horietako euskararen erabilera eta egoerari buruz. Eta horretxi buruz eman zuen hitzaldi bat. Egisa da, hitzaldi guztietan, hizlari guztiek esaten ziguten motz gelditzen zala, 7etan hasi 8etarako bukatu bereientzat motz gelditzen zala, eta horregatik aurten 6etan, aurtengo hitzaldi guztia 6etan hastia pentsatuta daukagu. Eta ziklo horretako hirugarrena Mikel Alberdirekin izan zen. Mikel Alberdi Zumalakarregi museoaren lehendakaria da, eta berarekin jorratu zena ze bake saiakera egon zen Bergarako bakea sinatu baino leheno. Eta egia esan eman zituen bake saiakera hauek ez dira hain ezagunak, eta jendeantzat oso interesgarria izan zen ikustea behin gerrate baten sartuta eta ikusita gerratearen krudeltasuna, nola beti dagoen jendea gerrate hori nolabait bukatzeko, baina bilatzen saiatzen die formulak beti ez die izaten adostuta alde guztiengatikan, eta hori egiten du saiakera batzuk jauzi egin ziela epoka hartan. Niri hori asko adibidez gogoratzen dira orain Rusia eta Ukrainian artean dagoen gatazka honetan, danak nahi debe bukatzea, baina nola bukatu ez dago garbi inorentzat. Eta hitzaldi hauetaz gain beste jarduera txiki bat egin gendun, kainean artxibategien nazioarteko eguna salata, Oñatiko probintziako protokolo notaren artxibategitik gonbidatuen bat jaso genuen bizitak gidatu bat egin ahal izateko, bertan artxibategian, baina esate baterako atzeko batetik sartuta ikusita barruan nola egiten dan lan. Eta hitzalditara etorritxako herritarrekin eta elkarteko beste kide batzukin, dozena bat o 14 bat lagun junginen, Oñatira, ikusi ginen atzalde baten atzetik zela egiten duten lan, antxinako agiriak nola berriztatzen dituzten, ze aurkikuntza egin zituzten, nola batzutan kasulea eta beste batzuk bila junda, eta oso irteera politxe esan zen. Eta ja, gatoz, urtengo, 2025ko, lehenengo hitzaldi ziklora, oraingo hau honek izenburua du mito eta historiaren arteko ur nahasietan, eta 3 hitzaldi izango dira, martxoak 21 lehena, 28an bigarrena, eta apirilak 4an hirugarrena. Beti ostiralean izango dira, ondoren nahi duenak afaltzara gelditu ahal izateko, hizlaria eta beste historiakin afizioa dugun guztiokin. Eta beti Irizar Jauregian, Bergarako Barrenkalean dagon Irizar Jauregian. Titulua? Tituluak honek beste berritasun txiki badauka, aipatu dugu nola Elgoibarko beste Ilunberri Akademia erabiltzen duen bikote baten laguntzarekin egin ditugu hainbat gauza, eta orain talde elkarte bison artean antolatu dugu ziklo bat ala bi. Zatik, 3 hitzaldi izango dira Bergaran gai honekin, eta beste 3 Elgoibarren baita gai berarekin uda ostian. Maiatzetik aurrera. Maiatzetik aurrera.
Orduan, Bergarako hitzaldixak, lehenengoaz, agian azalduko dugu mitoa zer den. Zatek, agian ez du honen zentzua ondo ulertzen. Euskaltzaindiara joten bagara iztegira, mito hitzak hiru esan nahi dauzka, hiru esan nahi desberdin. Lehenengoa da mito alegiazko kontakizuna, antzinako jainko edo eroien egintzetan edo egiazko gertaeretan oinarritzen dena. Izadiaren indarren edo giza izaeren alderdian oihartzuna dakarrena. Hau ez dator bizkat guk eman nahi diogun zentzuarekin bat, bigarrena bai, bigarren zentzua da errealitatean inongo oinarririk ez duen ustea edo ideia. Nik uste dut hauxe dala gure helburuakin gehien bat lerrokatzen dana, mito eta historiaren arteko urna hasietan, hauxe da. Batzutan da, errealitatean inongo oinarririk ez duen ustea edo ideia. Azkenik mitoaren eta historiaren arteko urna hasi eta antolatutako zikloa Bergara Irizar Jauregian, azkenengo hitzaldia Rosa Mari Aierbek gidatuta izango da. Eta zein izango da titulua? Apirilak 4 izango da hitzaldia, Andoni? Kasu honetan titulua erderaz daukagu, zatek hitzaldia erdaraz izango da. Naiz eta islaria euskalduna izan, euskaldun zaharra da, historia ikasketak, historia irakasle izan da bizitza guztien, baina gazteleraz. Orduan, nahiago du bera gazteleraz hitz egin, hitzaldia gazteleraz eman, naiz eta gero galderei eta euskeraz erantzun egiten dien heinean, bera erosoago sentitzen dalako horrelago eta esatia nahi duen hitzak zuhurragoak izango direlako. Berak esatia nahi ditun bezala. Izenburua, agian batzui entzunea egingo jatzue, zatik arrasaten eman zuen antzerako oizia oso hitzaldi antzerako bat, joan zan urtean, La mujer y su derecho al caserío guipuzcoano, siglos XVI-XIX. El mito del mayorazgo como solución, una perspectiva de género. Nahi dugu gure hitzaldi guztietan hemendik aurrera genero ikuspegiari nolabait garrantzi bat eta presentzia bat emotia. Eta hitzaldi hau entzun genduan arrasaten joan zen urtean, arrasate zientzia elkarteak antolatuta, zorionak egiten duten lanagatik. Eta pentsatu genuen honi, pizkat zorroztu eskerio hitzaldixa genero ikuspegitik oso egokisa zala. Berak intzein gendun, baietz esan dozku, eta Rosa Aierbek emango du hitzaldia. Nor da Rosa Aierbe Iribar? Hernaniarra, 70 urte, Erdi Aroko historian doktore eta zuzenbide historiaren katedraduna izandako ikerlari emankorra. Emankorra dinot, zatik guztira liburuak, artikuluak eta abar, 200 gora dauzka, zertuta, argitaratuta, han eta hemen, gehien bat eusko ikaskuntza eta holako elkarteen laguntzarekin. Bere ekarpen askoren artean, interneten aurkitu daitezke berak idatzitako hainbat gauza, bat bitxia da, bitxia iruditu jatan, gaur hemen azalpena egiteko, zetik joan zan urtean egin genuen, oinetira egin genuen artxiboko bizitek idatu egiten, hain aipatu ziguten, antzauken kontatzeko goguekin, nola Rosa Aierbek, protokolo baten, 1500ko protokolo baten, beste informazio bat bilela, konturatu zen, 2020 urtean, nola euskaraz olerki batzuk zeuden idatzita zerrikusirik zeukaten leku baten. Osea, poesia bat idazteko protokolo notarial baten horri bat, ez da oso leku zera. Eta norgitzu zituen, eta bere begi zorrotzak ikusi zuten, eta lehenengo hitzak irakurri ere bai, eta abisatu guztian, eman zitzaion honi duen garrantzia. Eta 1515ko Amodiozko olerki hori agian lehena, idatziz aurkitu dana euskeraz, hitz hauekin hasten zen. Ene lastan gozo ederra, penaz penatzen nazu. Eta horrazten da sorta luze bat,
guztia irakurri daitekena ulertu nekez, baina, bueno, hor daukago. Baina bere hitzaldi ez doia poesiari buruz, baizik eta beste gai, prosaikoa esango genuke, askoz ere lurrera lotutakoa, eta da baserrien erentziei buruz. Denok daukago buruan sartuta, eta hor da bere mitoarekin honek lotzen du, denok daukago buruan sartuta, ero askor behintzat, nola maiorazgoaren asmaketa juridikoa izan zen baserrien zatiketa saiesteko bide bakarra. Eta zatiketa arrisku hori beti hor zegoen, eta kontutan hartu da, orduan ezauan nien hemen apenas industria, ezauan beste ogide batzuk, baina guztiz neko 80 bizi zenien lurra lantzetik, hau da, baserritik, eta baserria esan etxia, eta etxe horretan zegoen familiak lantzez dituzten lurren batureagik eta guztia hori izan baserria, ikusi zuten banatzen bazen baserria seme alabe guztien artean galdu egiten zala. Eta ez aukala jarraipenik eta ez aukala irauterik. Ikusitza gainera, hemen Kantaurialdian nola ose eragin izaten ari zen, ose egoerak sortu zituen erentzia horrela transmititzeak, sekulako immigrazioa eta pobretzea, Asturias, Cantabria eta Galizian, hemen dirudienez, mitu hori da, maiorazgoa asmatu zuten eta dana jasotzen zuen semezarrenak, ero gurasoak aukeratutakoak, zati txiki bat, parte bat banatzen zen beste anai-arreben artean, gero bakoitzak bere bizitza egiten zuen, elizaren barruan, soldaduzkan, funtzionario, Ameriketara junda, edo eskonduaz baserritik kanpo. Eta hori mito bada, Rosa Jarrebek azalduko digu, nola aurretik zegoen egoera igualitario bat apurtzera etorri zen maiorazgo hori. Egia da, pizkat behartuta Kastilan emandako lege batzunkin, o lege batzugatik, baina genero ikusbegia ipintzen badiogu maiorazgoa konpondu nahi zuen egoera hori, ikusiko du atzerakada bat izan zela. Eta hori jakin behar da, esan behar da, eta hori Rosa Jarrebek esango digu, apirilaren 4, ostirala, zeitxarritatek aurrera, Bergarako Iriza jauregian. Batzuk esango digut eta aurreko urtean esan ziguten, segatik ipintzen dituzuean jarraian, astero bat, tartekatu ipinima ostien behin, 3 astien behin, saiatu gara. Baina etortu behu, Bergarako bizitza kulturala anitza dala, oparoa, eta Iriza jauregiko gela hori, eta beste gela batzuk, beteta daudela. Hartuta daude beste eginkizun batzutarako, eta ezin izan ditugu ipini nahi genuen beste maiztasun horrekin. 15 ero, 3 astero. 3 jarraian izango dira, hau izango da azkena, baina aurten maiatza apiriloko hauek, horrela izango dira. Konbidapena berriro ere, Ander, entzule ikusle guztiei, nahi badute, datozela, gehitxuo jakitzeko asmoarekin, eta ikusten badute gaiak interesa duela, puntatzia ematia dauke izena, eta etor daitezela afaltzera itzariarekin batera, Bergarako soziedade batean. Pero una máquina. Ya hartu duzu errestasun.